laino arteko bidaia, lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle herri, hauxe da jingle herri, zatoz ere ikustera, gurekin batera. Jingle, jingle, jingle herri, hona hemen jingle herri, beti alai, beti pozik, hemen zaudenetik. Jingle, jingle, jingle herri, gozatu jingle herri, jingle herri, bat gehiago zara. Jingle Kids. Suteak eta suhiltzaileak. Begira zenbat botoi eta zenbat giltzatxo. Zoragarria. Eta teklak, pianoek bezalakoak. Probatu egin nahi dut. Utzi botoi bat zapaldu. Proban, Nikola eta ni zagarrak batzeragoaz. Gero nahi baduzu, zukua probatzen utziko dizugu. Bien bitartean. Bien bitartean ez atera zentulo honetatik. Eta ez ukitu ezer. Superadimenak zainduko du irten ez dadin. Bai. Ulertu duzu? Pip. Ezagutzen auzu. Ez duzu uste trabango gortxo hartu duzula? Izan ere, zer gerta daiteke 5 minutuan. Ez dakit, behar bada arratzoi duzu. Gainera, nire robota ere barruan da. Hori izan da! Archie! Traban! Bizkor! Archie, zer jaso da? Traban! Sua! Egipidea, pipipipi! Zer da? Zer gertatu da? Traban bizirik zaude! Zua itzaltzera nindoan. Zirkulutik ez irteteko esan dizut, begira zer egin duzun! Zer gertatu da? Lagunok, Trabanek zutetik salbatu du lantegia. Benetako heroia da, ospea merezi du. Gure heroia! Ez duzu ez errulertu, bere izan da sua eman diona! Traban, gure herria zutetik libratzeagatik, nire agunek eta nik egin nahi zaitugu Jingle herriko suhiltzaile buru! Zuen zerbitzura. Haze heroia. Zorionak. Jarri domina. Arro gaude zute. Osondo. Egin irribarre denok. Beste Ero ja, ondo irten dadila. Sutea zeuk eragin zenuela frogatzeko modu aurkituko dut, ikusiko duzu. Suhiltzaileak. Tira, azaldu berriro. Zuak inguratutan nengoen. Garrak azken dantza egiten ari ziren nire inguruan. Zerte hori? Urtanta bat baino etzen geratzen. Tanta txikia, malkoa bezalakoa eta nik. Sua zeure gorputzarekin itzali zenuela esan zenigon. Ez daukat berriketarako estirik, zuak itzali behar ditut, zerbait erretzen dago nonbait. Usaina dago! Zua zorduan, heroia! Zua itakea hurbiltzen ari dira itzaltzea da nire desira. Maukarekin lortuko dut, garrak menderatuko ditut ulertzen duzu, naiz zuaren bat ere beldor. Ur pixka bat eta gor. Suhiltzaileak! Zu arriskua! Erreskatea! Zu guztiak itzaltzeko! Naiz ezkutuan arriskua! Naizuk astu zeharo! Arriskua hor dago! Deitu Zu arriskua! Akabo! Hemen daukazu. Handiren arte erakusketa. Arrisku txinpartak krudelak! Altendu zaitezte zutik, jarraitu nire erregelak, zu arriskua! Zuk jakinez arren? Presnago zugana joateko ahalik azkarren! Zu guztiak itzaltzeko! Naiz ezkutuan gordeko! Zu arriskua! Zorionak. Zorionak zuri! Zua arriskua! Zu arriskua! Hilabeteetako lana, bapatean erreta. Kamera jarri banizu behintzat dena grabatzeko!
Oh, itxaron, jarri nizun kamera. Superproiekzioa aktibatuta. Oso argia naiz, orain ikusiko dugu gure eroiak ez errukitu zuen, edo ez. Ara, zer daukagu hemen? Bueno, zu arriskoa dagoela esango nuke. Ongi etorri aurrera. Zergatik egin nahi duzu trabanen aurka? Traban, Zer gara da hau? izatoz, Ze ikuskizun da? Aurrera, eseri mesedez. Hori da, tokirik onena gorde dut gure eroiarentzat. Bakeak egiteko asmoarekin pelikula bat eskainiko dizuet. Traban gure suhiltzaileari buruzko pelikula. Hadi denok pantailara. Zer? Gelditu pelikula! Arriskutsua da! Arriskutsua niretzat itzali pelikula! Ez begiratu pantailara, ez begiratu! Itzali! Zergatik hain isilik denok? Tira, txalo bero bat gure eroiarentzat. Zu izurria bezalakoa zara. Sua zure gorputzarekin itzali zenuela esan zen nidan. Kanta bat idatzi nuen zure horetan. Sentitzen dut, Traban. Traban, orduan, zuk gezurra esan zenigun denoi? Sentitzen dut. Traban... Nire suhiltzaile robota gure segurtasuna zaintzen hasi zenetik? Ez dugu zute bakar bat eduki Jingle herrian. Eta zu arrisku tarterik ere ez. Primera! Eta orain azkenean, lasai probatu ahal izango dugu gure sagarzukua egiteko makina. Inork ez aldu bihurrikeriarik egingo oraingoan. Makina izatez oso simplea da. Hemendik bota behar dira sagarrak eta berehala irtengo da. Zintzatu. Orain ikusiko dugu. Itxaron, laster Zerbait irtengo gaizki dabil. da. Laster irtengo da. Sua! Sua! Itxaron, akintxik Salbatua aldu zuelo! Itxaron! Joan! Zu artifizialak bota nautela ospatzeko. Arrazoirik gabe baztertutako eroia naiz. Zer egin duten ulertzen dutenean, beranduegi izango da. Lotara noa. Erne denok, zu alarma. Irten denok eraikinetik. Zatozte, bizkor! Ez Etorri da nirekin! simulakoa. Benetako zutea da. Irten denok eraikinetik. Ez hasi oiuka, ez harineketan. Ez egin multzorik. Ditu! Ego lasai eta irten Ez eraikinetik. dut hau kalkulatu! Zeri begira zaude, Nikola barruan dago! Erreskatatu zartu! Ezin nahi zua dagoen tokira sartu. Segurtasun arauen aurkatua. Oso arriskutsua da. Berriro dio, oso arriskutsua da. Orain inork ezingo dio lagundu Nikolari. Nire superadimenak ezin du hori jasan. Ez geratu hor txakar multzoa! Nora zoaz! Eroia ekartzera! Tu baldakizu kamioiak idatzen! Ez dakit! Gaurko eguraldia herrian, izotza, apokalipsia, euria, lainoa. Traban! Nikolaren tailerra! Zutan dago berriro! Arriskuan dago! Lagundu egin behar diozu! Enago zerbitzuan. Zuhiltzaile robot horrek lagundu beharko dio oraingoan. Nik banekien pelikula gabe ere. Zutea zeuk eragin zenuela, baina itzali ere zeuk itzali zenuenez. Etzara suaren beldur. Horrek benetako zuhiltzaile egiten zaitu. Benetan? Okerral nago. Ez horixe, goazen bizkor! Ireki ura bizkor! Zutan dago! Ekarri maldeak!
gatoz! Hemen dago, nork behar duzu hiltzailea! Bizkor, Nikola barruan dago! Hasta dila festa zeuen postuetara, pompa, ura gehiago, ur gehiago! Zer ez aldut argitz egin, bizkortu, bizkortu! Eman, urak zua itzali, urik ez, erabili beste zerbait, Pastelak, pizzak eskura daukazuena, eutxi ez etxi, laster itzaliko dugu zua, baina laguna salbatzea da helburua! Traban! Conductor, traban! Non daude! Lagunak salbatu eta zua itzali! Zuhiltzaile lanean, trabanek ez dauka atxedenik! Barkatu. Etzen trabanen errua izan. Hartu, edan esne apur. Neuk egin nituen akatsak kalkuluetan. Ez, barkatu zeuk lantegian sutea eragin eta eroi itxura egiteagatik. Baina etzen itxura bakarrik. Nikolas, zaude gauzatxo bat astu zaizu hori lotu gabe dago. Kontuan izan behar dugu zute gehienak akatz eta axolagabekeria txikiengatik gertatzen direla. Bai, arrazoi duzu. Tira, eraman dezakezu orain. Eluke zuhiltzaile robotak eraman beharko? Robotari aldaketatxo batzuk egin dizkiot. Lan hauek ez dira halakoentzat, hauek benetako heroientzat dira. Artxi maiordomoa da, inguruak jokuntzen lagunduko dit. Superadimenak jasango aldu hori. Lan honek barruan zua pizten dit! Bai jauna! Traban! Piztu barruko zua! Pospoloak eta kandelak! Arrisku txinpartak krudelak! Aldendu zaitezte zutik, jarraitu nire erregelak! Zuk jakinezarren zuhiltzaileok! Prest gaude beti zugana joateko ahalik azkarren! Zu guztiak itzaltzeko! Naiz ezkutuan gordeko! Naiz guk astu zeharu? Arriskua hor dago! Deitu zuhiltzaileak ta akabo! Akabo!